Zortzigarren mendeko Euskal Herrian, eneko aritza gazteak kristau fedean ezia da. Bere patua betetzeko, bere aitaren gorpua atzeman behar du, horretarako ezinbestekoa izanen du irati izeneko pagano baten laguntza. Filma epiko hori Dona Paulen berriki aurkeztua izan da, Ipar Euskal Herrian edatua izaitekotan. Ikuslea Euskal mitologian murgildua da, Mari Laminakala Tartalo izena duen guztia bada. Azken finean da, Euskal mitologiari egindako amodiozko karta bat, ez? Mari Jainkosari, Lamiei, eta esaten den moduan, Euskal mitologian izena duen guztia bada. Beraz, haien izenak esaten baditugu, existitzen jarraituko dute, ez? Iratik eneko oian basati eta magiko batean sartu ahala, ikuslea mundu mistikoan murgiltzen du. Eneko gizaki mundu horretatik datorren hori murgilduko du mitologiazko beste azpi mundu horretan. Izaki hau mendian bizi izan da oianean eta ez du harreman gehiegirik izan bere garaiko gizartearekin. Eta hori da baduen arazo nagusienetariko bat. Otoizten ez dugun Mari Jainkosaren augean, kristautasuna geroz eta botere gehiago hartzen ari da. Itziarrituñok Mari ahuldu baina indartsua gorpuzten du. Inoiz ez dakizu zer dan jainkosa baten papera egitea zelangoa da, zelako ahotsa daukan, nola mugitzen dan. Guk gauza gutxi dauzkagu idatzita, baina bentsat tradizio oralean transmititu dizkigute antzineko sinesmen horiek guztiak. Filmak Euskal Zinemaren industriako aurrekontu handiena du.